Kaixo, zinemazale eta eskerrik asko gaurkoan ere Zurrolako butakan gurekin batera esertzeagatik. Azken txanpan sartu da Donostiako zinemaldia, baina guk hemen jarraitzen dugu kursalean eta dagoeneko dakizun bezala sari begira daude asko, gu ere jarriko gara pixkanaka, baina jorratu beharrekoak asko dira oraindik ere zinemaldia bukatu bitartean. Gogoratu, Zurrolako butaka berria, Irutxiluko hitza, Gaztezulo eta Hamaika telebistaren artean egiten dugula posible eta gainera oso gustura gabiltzala aste berezi honetan. Irailako 24, osteguna, Zinemira sailean estreinatuko dute gaur dokumental interesgarri bat, High Life Blues. Izenak pistaren bat ematen du, baina xehetasunak aurki izango ditugu hemen, gurekin izango direlako, horri buruz hitz egiteko bi pertsona, baina segituan aurkeztuko dizkizuet. Bestalde, Izaskun Arandia gidoilari eta ekoizle izango du gurekin, zeren zinemak ertz asko, ikuspegi asko ditu, kameratzekoa, prozesu aurrekoa eta hori dena jasona izango dugu Izaskunekin berarekin. Eta beti bezala kritikarien solasalde izango du, gaurkoan berriako bi kazetari, baina kritikari lanetan ere badabiltzanak, Gorka Erostarbe eta Igor Susaeta, eta oso interesgarria da gaur atera duten artikulu bat, beraien Bojeurrenea izeneko zutabean, eta ziurrenik ere horri buruz hitz egiteko aukera izango dugu. Horiek horrela, asko dugu jorratzeko eta beraz, has dadila zinemaratoia. Aipatu dugu bezala, gauean, estreinatuko dute High Life Blues dokumentala, interesgarria, aipatu dizugun bezala. Eta horri buruz hitz egiteko ditugu Anot Mindegia zuzendari orde eta soinu bandaren egilea eta Jose Luis Barredo ekoizle nagusia. Kaixo eta ongi etorri biei? Egunon, kaixo. Zer modu, zeren badakizue askotan, sormen lanak bere argia ikusi behar duenean, erakutsi behar denean, urduritasuna egoten da, baina nik zuek oso lasai ikusten zaituztet. Bueno, lasai ez gaude, ni behintzat ez nao. Urduritasuna barroti daramat, Bai, azkenean egun berezi da guretzako, hainbeste lan egin da gero, 3 urte pasadia gutxo bera, eta, bueno, izan da, bidaia asko izan ditugu, bura uste asko baita ere, eta zinemaldian egotea, da guretzako holako sari bat, ezta? Osea, gustora. Anot zu lasaiago ikusten zaitut, ez dakit egia den, baina impresioa bai. Bai, lasai nau benetan, larri pasau dugu pelikula egiten, eta pelikula eginda da bia, eta oso gustora gelditzu gara, eta gure duda guztiak eta sartu nahi egin dituen gai guztiak eta honek kanpoan geldituko jaztiak abituko ez dira ulertuko, ez dakit, sentitzen dugu guzti hori ondo gauzatu dela. Protagonistetareko batzuk ikusi dugu pelikula, gero gertuko jente batzukin bai, eta denak esaten da moduan, pelikula normal bat da, orden posik gauz, ulertzen da, pelikula bat hasten da, partiek ulertzen dira, eta orden oso posik gauz. Hasiera dauka, bukaera dauka, eta erdian historioa. Orden ikuste dut, ondo jungo dela. Aipatu behar da, askotan dokumentalak egiten dituzuenean, Anot, bidaiatzeko aukera izaten duzuela, eta egia da, mundu zabalean jaialai, frontoiak eta bestelakoak, eta gure euskal kultura oso zabaldua dagoela, agian ez ezagutza maila bat ere egon daiteke, zeren egia esan dokumentalan agertzen dira zonalde batzuk inork espero ez dituenak. Eta beraz, nolako izan da bidaia luze hau? Bueno, bidaia eta eraman gaituen bidaia, investigatiboa esango dugune, guretzako sorprendente izan da. Guk geuk ere, aritik tiretzen, tope dugu frontoiek egon zira Txinan, 2009 eta exito ikaragarria zutela, Egipton egon zela frontoi bat, Europa guztian, eta baina gero, bidaia fisikoa izan denean, eta bigaren mundutik zehar jaialaiaren inguruko jentearekin, gozada bat izan da. Jaialaiaren inguruko jenteak guztiz esaten da moduan arropatu ingaitu, bildu, jabon pilo bat, lagundu pilo bat, eta gozada bat izan da. Justu, Jose Luis, aipatu du dagoeneko Anote, baina artxiboko lana benetan izan da ikaragarria, eta noski, gero hori dena, batetik hori biltzea eta gero hori sintetitzatu eta dokumental batean sartzea ere etzen erreza izango. Nik uste pena ematen digula baita ere asko gehatuko dela, ez dakit nun, eta sakarretan bukatuko duela, hori seguro. Bueno, gorde, ez botatzen da. Bai, porque frontoietan eta obretan azidia ez dakize eraikinak ez da garbitzen ez da, eta ez dute ukitzen buruan zaintzea eta hori artxibo hori dela, oso importantea ez da.
Eta bai topa dugula artxibo asko, filmotekara joan gara, Kubara, hemen Euskadiko filmategian bai, izan gara, eta gero artxiboa eduki dugu baita ere, pelotaiena, eta behaiek itxian VHS batekin garabatuta, esanet. Eta, bueno, badaude irudi batzuk, kalitatez, pixkat flojo hauenak, baina balio asko dutenak, ezta. Grabazio gehienak Ameriketan egin dituzue, okerez bagaude, eta nolako izan da, olako proiektu bati finantzaketa bat, babes ekonomiko bat ematea, beti ere oso nekieza izaten da, zen hori ere lanketa bada, bilatu beharra, galdetu, joan, bilerak egin hau beste, nolako izan da hori denare bai? Bueno, guk, hauetan prozesu normala izaten dena, hasieratik da, Eusko Jaurlaritzari laguntza eskatzea, eman ziguten, ETB sartu zen baita ere, koproduzioan, Euskaltel ere bai, eta hortikan ja daukazuelako base bat, ja pixkat antolatzeko bidaiak antolatzea, eta ja pixkat, holako dirutza kostatzen den bidai horiek eta teknikoak bidaltzea kanpora eta ez dakiz, eta pixkanaka laguntza horiekin lortu dugu bentsat arrankea egiten, ez? Eta gero ja beste udaletxeak, erakundeak eta batu dira, eta esan diteke azkenean lortu dugula, ez? Dana pixkat kubritzea, ez da, neurri baten. Eta horrela bai dela posible, gauzak egitea. Bai, bestela oso zaila da, oso zaila da, dirutza da, eta bentsat horrela ondo. Historian barrenatuko gara zurekin, Anot, ez gehiegi, zeren, jakina den bezala nahiko genukena da jendeak ikustea, eta zinen eman ez baldin bada bestelera gerora ere izatea aukera ikusteko. Zeren, historian bada pilotari bat, Guillermo izenekoa, ez dugu askoz gehiago esango, nik ospetsua, nolabait izan zena edo, eta akaso film luze bat egiteko ere eman dezakeena, ez? Nor da Guillermo? Labur esan da eta gehiegi aurreratu gabe. Guillermo izen zen, pelikulan esaten den moduan, pertsonai bat, euki dagoena hasieratik, nik uste oso karakter bereziko gizona izan zela, esaten den moduan 1 entre 1 millón, eta hasieratik euki dago bizi bat, emango zuela luzemetrai baterako errez. Izan zen artista bat kantxa barruan, jokatzeko era aldatu zuen, eta nik uste izan zela artista bat kantxa barruan, kanpoan, egon da, Al Capone laguna izan zen, hor txiko dut. Pentsa, hori ja batu bat aurrekari bezala interesgarria dokumentala ikusela izateko. Hor bada beste pertsona bat lagundu duena ere, pixka bat ere dokumentala osatzen. Hain zuzen ere, Juan Ignacio Zulaika, ikertzen eta argazki zaharrei begira bere izan da nolabait ere, rol garrantzitsua jokatu duena dokumental honetan. Bere ekarpena horren importantea da? Oso importantea, eta oso eskertute gauz beran euki dauen partartzeagaz, pazientziarekin ere, azkenean bera oso prestu, baina badakizue grabazioak zelakoak diren, ez dira gero ematen duen bezain errez egiten, ez da guk ere momentu batzutan ez geneukan oso argi zer atera nahi genuen bere gandik, eta baina heldu gara puntu batetara oso gustora gelditu garena, eta bera da pelotaria izan zen, berak pelotaren etapa garrantzitsu guztiak ezagutu izan ditu, eta pelota maite du izugarri, eta aparte oso kuriosoa da, oso gaitasun hori dauka, pazientzia, bilatzeko, investigatzeko, ameslaria da ere, ipuina, kontatzen orduan, perfecto esan guretzako, oso zaila esan guretzat, pelikulan gauza asko agertzen dira, oraina, iragana, herrialdeak, eta guzti hori nik uste lagundu duela guzti hori ulergarriago egiten, bere presentziak hori egiten du lotu. Ameriketako estatu batuetan, jaialaien fenomenoa bizi izan zen 80ko hamarkadan, baina gero ere horrek ere porrota izan zuen, bukatu zen, eta porrota horren arrazoiak ere nolabait agertzen dira dokumentualean. Zergatik gertatu zen hori? Zergatik halako boom bat eta bapatean, desagertu? Motibo desberdin izan zian. Greba bat egon zan tartean, greba potente bat, sindikal talde bat sindikala sortu zuten jokaleria, pilotariak, eta izan zen hainbat gauza, adibidez beste kirol batzuk agertu zian, beisbola eta baloncesto eta holakoa, saskibaloiak eta eta karo, gintzun ja azkenean diruak, apostu kontuak eta atentzioa zabaldu eta azkenean hori izan zen gehien bat. Eta gero, nik uste grabena, pixkate ondorio latzen ahintzuna da greba berak. Izan zian uste 3 urte, ez da, grebak?
eta frontoiak ustu egin zian. Osea, publiko hitzeon, eta bar, eta ja postu diruik ez, eta orduan, karo, kirola berare, nola postuari oso lotuta daun. Negozioa bera. Negozioa da, azkenean, eta, boixe, berak akiztu nintzun, eta guain dago egora baten, Egon badagoela, zen ez da desagertu guztiz, baina oso... Bai, oso apala gelditu da. Nahiko apala, bai. Nik esango neko pelikula ikusi, eta bakotxak atako dez konklusioak. Zeran informazioa nahiko dau, ez da azalpen bat, ez bi ez hiru, eta ez da egoera bat, ez bi ez hiru. Horren bakotxak atako beran konklusioak. Egia esan, Ameriketako estatuetan zezapurnaren egoera bat da, Euskal Herrian ez da guztiz askoz hobea, baina, zuk aipatu duzu eta akaso hori da benetan azpimarratu beharrekoa. Bakoitzak bere ondorioak atera ditzala, eta gerokoak. Dagoeneko zinemaldi honetan, nolabait, gure sustraiekin, gure historiarekin lotuta dauden beste hainbat gai jorratu dira, eta badago beste dokumental bat Sagardoa oinarri duena, Sagardoa bidegile, gaina honi buruz hitz egin genuen saioan. Jakoba Errekondok, bertan agertzen den batek, aipatzen du, Euskaldunok munduan garela sagardoa eta errebotea. Eta justu, errebotea bera da, nolabait, dokumental honek jasotzen duena. Adosta bete? Euskalduna propio sortu dena, sagardoa hemen sortua da eta errebotea hemen sortua da. Gero beste gauza batzuk mundu mailan, baina bitxia nolabait gurean ere errebotea dela sortu gara eta zuek jorratu duzuela. Bazen ekiten, etzen ekiten? Ez nekien, eta ez dakit oso ondo zesan horren inguruen. Ni beti izaten dut oso zaila dela jakitzak gauzak nun sortu diren benetan. Eta sustraiak nun dauden benetan. Hor utziko dut. Ondo. Hor utziko dugu. Nik uste errebotean oso ondo erantzun duzula. Errebotean. Justu zurekin jarraitu behar du, zeren musika kontu ez ere hitzengo dugu. Badakite erreboteak egin dizula pelota edo mikrofonoa urruntzera, baina zurekin jarraitu nego nuke, zeren soinu banda, musika bera ere zuk sortu duzulako. Ez dakit, audience taldea tartean da, kide zarelako, musika sortzerakoa nolako lanketa egin duzu? Musika audience taldeak sortu du, audience taldearekin sortu dugu. Ez zarete berriak horretan? Ez gara berriak. Kasu honetan ni bai atrapatu nahi lanaren alde bietan, eta hor dago koordinazio lan bat, ze pelikula egin ala, jungara soinu banda egiten, orduan gauzak aldatzen ziren, sekuentzia honek lehen honelako garrantzia zuen, baina orain ez du hainbeste izango, pertsonaia honeko nenbesteko luzera izango zen, baina orain ez du hainbeste izango, orduan egokitu behar dugu. Eta, prozesua izan da berria, guretzako berria izan da oso desberdina izan da Amerikanak dokumentaletik. Pelikula oso desberdina da, eta musikak duen papera eta garrantzia oso desberdina da. Amerikanoaken adibidez, musikak protagonismo handia zuen musika zegoen momentuetan, eta irudiak eta musikak hor zegoen, dialogo hori zen. Eta oraingoan, daude pertsonaiak informazio asko, musikak lagundu egin behar du pertsonaia hobeto ulertzen, hobeto azaltzen, hobeto kokatzen, ez du atentzioa bereganatu behar, da gehiago ambientak sortu, eta neurria bilatzen horreri hori zen da ez da izan erreza. Disko ere aterako duzu? Ez dakigu ondino, ez dakik disko aterako den, nola gertuko den. Nik beti pentsatu izan dut, justo kasu honetan, dokumental hau edo soinu bandau polita izango zela musika dialogokin ateratzeko. Daude histori batzuk eta pertsonai batzuk eta minutu erdian eta bestiarekin nolabait kontu bat kontatzen dutenak, hasiera eta bukararekin, eta polita izan liteke. Beraz, arreta jarri, Jai Alai Bluesen ere musikari, nahiz da azpitik egon, baina beti ere zerbait izango dizuelako. Jo Luis, zinemaldiaren ostean, badakizue dagoeneko zein bide egingo duen Jai Alai Blues dokumentalak? Dagoeneko adostu duzue, zehaztu duzue, nora bieliko duzue? Betu, momentuz, estreno ez dugu handikan saletan eta aretoetan itxi, lotu, ez da? Baina bai hola data batzu ditugu behar bada azaroan izango dela, azaroan. Eta baita ere, bide batez paraleloan joango da beste festival batzuta eta ja pixkat bide hori, ezta? Baina bai, printzipioz nik uste erdi lotuta daukagu azaroan izatea. Azaroan. Data zehatza ez daukagu, baina bai. Hiriburuetan, Euskal Herriko hiriburuetan, estatu mailan ere bai, noski, eta gero mundu mailan ikusiko dugu, noraino heltzen den, ezta?
baina munduratzeko modukoa bada. Nik usten du baietz. Gehien bat Karibeko eje hortan, esate detena, ba, Florida, Mexiko, Kuba, saltxoago da, baina baita ere, segatik ez. Eta gero noski, herrietan, herri txikitan, kulturetxeetan, hori beste fase bat izango da, baina egongo da, eta noski, han izango geha, danetan. Eta espero ezago mentzat, bide politia egitea, zeren, merezi ikusteak, gaur estrenatuko da ipatu bezala, eta urrengo gunetan, eta batez ere azarari begira, jendea adi egon dadila, benetan ikusi nahi balin badu. Hori da. Jose Luis, Anot, eskerrik asko. Eskerrik asko, zeueri. Ondo aurkeztu, urditasunak askatu, eta ea ibilbide politia egiten duzuen dokumentalarekin. Eskerrik asko, mila esker. Eta zuek eman zaudetela, urrengo bideori paso ere eman beharko diogu, zeren dakizuen bezala, Donostiak badu gune berri bat, eraikin kultural berri bat, Tabakalera da, eta bertan zinema areto bat ere ireki dute. Eta Donostiako zinemaldiak lekua egiteaz gain Tabakaleran, bertan zinema areto horretan zabaltegiko filmak eskaintzen ari da aste luze honetan. Horren inguruan, Irutxiloko Hitzako kideek ondoko bideoa prestatu digute. Zabaltegitik pasatzen diren filmen lehen proiektzioa hemen egiten da, eta guk pozik hartu genuen proposamen hau zinemalditik luzatua, ze azken finean guk izango dugun lan lerroa agian zinema inguruan bai joala hortatik, ez pixka proposamen zabalagoak, anitzagoak, eta oso aniztasun horretan oso gustura sentitzen gara. Eta bestalde ere bai, dakizuen bezala, badira urte batzuk 2016 eta zinemaldiarekin batera ikasleen topaketak antolatzen ditugula, eta aurten berriro sartu gara Tabakalerara topaketa hauekin, eta goizez edukitzen ari gara emanaldiak, eta arratsaldez pixka baia solasaldiak eta saioak. Eta hor txertatzea, zinemaldia bezalako ekimen bat, eta zabaltegik ematen ditune aukera horiek aprobetxatuz. Iruditzen zait, izan litekeela kultura edukiz betetzeko aukera bat, eta gaina jendearen gana iristeko modu bat, ez? Batetik, beste areto bat sortzezu pelikuletarako, da Kursala, Victoria Eugenia, Príncipe, Trueba, Antiguo Berri, gehi Tabakalerako zinea, gainera zine berri bada, eta gero bestetik ebai, antza, Tabakalerak filmategikin batea, zinemaldikin batea, eta sortuko dute programazio bat, potentea, prezio merke baten, uste 4 eurotan izango dela emanaldik, ostegunetik ostiralea beti ongo dira pelikulak. Horren falta bat igual bazeo Donostin, ez? Badare zineklub batzuk, baina hori bateratzea Tabakaleran, ideia ona da. Areto txukuna, tamaina ertaineko areto bat da, pantalla izugarri handia izan gabe ere desentekoa, eta beraiek esan dutenaren arabera behintzat, azken teknologia erabiliko dute filmak emateko, eta jende kopuru aldetik eta 200 eta piko lagun sarlitezke. Donostiak baditu beste areto batzuk eta nik uste dut osagarri moduan egoki izan litekela. Badakit lagun bate ondala, ni oraindik nahi zion zinemareton, baina esan zian, ondo daula. Oraindik pintura usaina daukela, baina ondo daula. Orokorrean aretoak oso harrera ona eduki du, eta alde batetik butakak oso komodak direla esanez, edo gero ere bai espazioa oso elegantea gelditu dena. Beltz-beltza, eta nik usten dut, pantalla ere nabarmena da, eta ingrediente guzti horiekin nik usten dut jendea nahiko pozik dagoela. Gidoilari, ekoizle eta zinema kritikak ere tarteka egiten badabil, segituan gurekin dugun gonbidatua, dagoeneko gure alboan Izaskun Arandia. Kaixo eta ongit horri? Kaixo. Hartu mikrofonoa, oparitxoa, egunon. Asko, egunon. Zer modu, zeren badakiten nekea nabari zaizula pixka bat, Bruselatik etorri berri, bertan, zer izan duzu? Fagaren ordezkari bezala joan naiz, Faga da estatu mailako gidoilari elkarteen federazioa,
eta izan naiz Bruselasen Europa mailako gidoilarien federazioan hor bilera batzuk izan ditugu, eta lehenengo saria eman dugu, astelehenan eman zen lehenengo saria Europako gidoilari onenari eman zitzaion saria Adam Priceri, bera da Borgen telebistako serie famatuaren idazlea eta sortzailea, eta hori astelehenan eman zen, eta gero bilerak izan ditugu, lobby pixkat egiteko Europan, gure Europako gidoilarion kondizioak eta hobetzeko, ez? Presio pixkate sartzen eta egur pixkat ematen. Eta baita ere oso gauza interesgarria, datorren urtean izango den, Parisen izango den munduko gidoilarin konferentzia pixkat antolatzen ere ibili gara. Eta Euskarak zenbateko lekua dauka? Oso kaskarra, imaginatuko duzun bezala, 18 herrialde zeuden ordezkatuta, eta nintzen bat, estatu mailako elkarteak ordezkatzen, beraz, euskara da oso parte txikia, baina hor gaude. Jakina da bestalde Euskal Herriko Gidoilari Profesional Elkarteko juntan zaudela, eta okerez banago ere, Euskal Zinemaren galan gidoi honenen saria banatu zenuten. Bai. Zein jaso du? Amamari eman genien, amamaren gidoiari, noski eta gidoilariei Asier Altuna eta Telma Sanalek jaso zuten. Eta, argi dago gidoia oso sendoa dela, eta batez ere lortzen dutelako gidoilariek hainbeste amesten duten gauza bat, dela irudien bidez kontatzea istorioa, ez? Eta egiten dute oso forma poetikoan, eta benetan zinea maiuskulaz hori da, ez? Eta ja, askok aipatzen dute, eta noski ez dakite, nahiko argi dago, ez? Loreak bestelako filma baten maila berean kokatzen dutela, ez? Amama. Altunak aurreratu zigun, hori bai, gidoien osaketa normalean bezalakoa izan zela, alegia asko berri datzen zutela, asko aldatu zutela, eta hori ere normala izaten da, ezta? Oso normal eta beharrezkoa, sortzen hasten zeanetik, grabatzen hasten zean momentu arte, gidoi batek hainbat eta hainbat berridazketa behar ditu, behar ditu, gaina nik uste oso osasungarria dela, hainbat gauza askotan egiten dugu, ez? Gidoia alde batea utzi, beste gauza batzuk egiten hasi, eta handik puska batetara berriz bueltatu, beste begi batzuekin ikusteko, ez? Egu gidoilariok izaten gara hortxe gure etxeko txokoan sartuta, ez? Gure munduan, eta askotan ez dugu ikusten, gauza asko, ez? Kanpotik beharrezkoa dana gidoi bat aurrera emateko. Amama ikusteko aukera izan duzu? Bai. Eta zer iruditu? Nahi zoragarria iruditu zait, ez da pelikula perfektua, badauka erdialdean edo nik uste muntai aldetik gidoi gintzen gauza bat esaten da azkarratera eta berandu sartu. Ez? Estena batean adibidez, hori garrantzitsua da. Eta nik faltan bota nuen pixka bat berandu isego ateratzea. Zeuden estena batzuk iruditzen ezkitela moztu ziala oso azkarret nahi eskatzen zidan barrutik pixkat gehiago, ez? Baina hori kenduta txorrada bada oso film zoragarria iruditzen zitzaidan, kontatzen dena oso garrantzitsua delako, ez? Eta nik uste gai unibertsalak direla, nahiz eta baserri, Euskal Herriko txoko bateko baserri batean gertatzen dena kontatu, hau Taiwaneko txabola batean gertatu izan balitz, berdin ulertuko genduke, ez? Hitz egiten da, talka generazionaleaz, iragana versus etorkizuna edo oraina, edo dena delakoa, eta, nik uste atzerrian ere oso ondo hartua izango dela. Izan ere, Twitterren eta sare sozialetan ikusten diren
iruzkin asko eta, bueno, komentari asko. Eta zurrunbilo asko ere. Zurrunbilo asko egon da, bai. Zarata pixkat ere. Zarata asko, baina nik ikusi ditute ingelesez idatzitako atzerritar batzuen komentarioak eta ulertu dute eta gustatu zaie, orduan, bueno, nik uste igual etxean izango ditugula arazo gehiago atzerrian baino pelikula honekin. Eta zinemaldiko epaimahaiak zure ustez emango dio sariren bat? Nik usteet baietz. Nik usteet baietz. Hasi da jendea bustitzen, behar dugu, Nik usteet baietz, bai. Eta bestegoz, eta bustiko naiz gehiago haindik. Nik ikusi dituan filmetatik, bueno, bi izan dira, bai, dozen erdi bat bakarrik ikusteko aukera izan dut, baina bi izan dira nahi asko inpaktatu nautenak, eta bat da Amama noski, eta bestea da Walls, hormak dokumental bat da, eta Zinemira sarirako, bueno, Irizar sarirako izen artean dago, eta badago tradizio txiki bat dokumentalek irabazteko Zinemiran saria normalean, eman dizaiogun nik uste ni hor guztiko naiz, bai, ni dokumental zalea naiz, orduan, hori edo, Amama ere, nik uste baietz. Nik uste aurten esan dana hoia, justizia karmikoa gertatuko dela. Lehen urtean hain plof gelditu ginen denok ez, loreak etzulako ezer jaso, eta uste aurten, hasi da jasotzen Amama, eta, gehiago jasotzen dituen, sari gehiago. Pikadore ikusteko aukera izan duzu? Bai, ikusi nun, bai. Galdetu nahi duzu, zeren pelikula txikia da, gidoi txikia du, bisualki landua da, hemen, zure lako botaka nabarmendua izan da, asko azpimarratu dugu, gustatu zaigulako, baita niri ere, bide batez. Jakineko nuke zuri dute zaizun. Nik ez nuen esperantza askorik film horrekin, ze trailerra ikusi nuen eta ez zitzaidan gehiegi gustatu. Eta esan beharra daukat, uste nuena baino gehiago gustatu zitzaidala, uste gidoi aldetik zulo asko dauzkala, orduan, alde hortatik esan behar dut gidoia ez zitzaidala gustatu, baina izugarria da zuzendaritza, izugarria da, esan nahi dut, hor ikusten da potentzial bat bere lehenengo, Ben Sherrocken lehenengo lana da, eta bai, ikusten da, magia pixka ez dakitze gertatuko zaion berari eta bere, ibilbide profesionalari, baina nik uste etorkizun handiko zinemagila daukagula, ez? Eta aktoreak izugarri gustatu zitzaizkidan. Batez ere Joseba netzako deskubrimentu bat izan da, eta oso paperona egiten du, bai. Kinilan jarriko genioke zuzendari berriak saria? Bai. Ez dakit hor jarriko dugu galdera ikur bat, bai. Zehatzago Amamak zerbait eramatea, zehatzago ere Zinemira sailean Wall-Street, Arresiak filmari, kasunetan dokumentalari sari ematea. Zen beste filme ikusi ditutu? 6 ikusi dituzula epatu duzu? Bai, 6 bat ikusi ditut. Guen ez nahiz batuko. Sail ofizialetik soilik Amama? Sail ofizialetik soilik Amama, bai. Amama, eta, gero, kuriositatez ikusi nun Felices 140, ze da Oskarrera Oskarrera potentzialki joango dan beste bat, loreaken konpetizioa edo izango litzakera, eta bestea, izendatuta duen bestea ikusita neukan, orduan Nahi zuen ikusia ze lehiakide zeukan? Bai. Eta, nik esango nioke Moriarty-tarrei esmokina prestatzen hasteko. Bai, Bai. Ari zara asko bustitzen gaur, Asko bustitzen, bai. Bai. Dagoeneko kinila bat baino gehiago kondo apuntatuko zuen, zeren egia esan asko da. Bai. Bukatzeko, egun hauetan, dagoeneko hemen zaude, Bruselatik bueltan, beste filmen bat ikusteko aukera izango duzulakoan pentsatzen dugu. Bai. Bereziki bada bat ikusi nahi duzuna? Bai, El Rey de la Habana ikusteko gogo asko dauket, eta Psikonautas ere. Ezaguna dut Pedro Rivero, eta badakit ze zorakeria marabillosak egiten dituen, eta badaukat izugarrizko gogoa, bisualki oso potentea da, eta bai, gogoa daukat, bi horiek ikusteko izugarrizko gogoa daukat, bai. Eta horietako baten iruzkina egingo duzu zuzeurako? Bai, seguruenik, bai. Nik lehengo astean egin nuen iruzkinean, aipatu nituen dozen erdi bat film ikusteko gogoan euskanak, eta espero dut ikustea, eta komentatuko dugu ze iruditu zaiten, eta
ze gustiko naiz berriz. Bai, gustiko naiz berriz. Bihar aterako da iruzkina. Bihar aterako da. Bai. Eta bukatzeko, gauza asko egin duzu bada beste gauzen artean, antzerki ekoizten bat ere bai? Bai. Eskutitzak, Bai, izenekoa. eskutitzak, bai. Labura zalduta, zeren ingurukoa da? Ba, eskutitzak da, Romeo eta Julietaren historia izango litzake, ezinezkoa den amodio historia bat, Gerra Zibilean gertatzen da, eta da, asko, Euskal Herriko familia askotan gertatu zena, ez? Neska familia frankista aberats baten alaba, eta mutila protagonista familia errepublikar baten semea, eta maitemindu egiten dira, eta ikusiko dugu antzezlanean zehar nola zenbat traba pasatzen dituzten bere maitasuna lortzeko edo ez lortzeko. Zorterik onena opa dizugu. Azaroak 7an estrenatuko dugu Azpeitian, eta Donostian ere izango ditugu emanaldi pare bat, eta beste leku batzuetan, sare sozialetan gaude, eta... Bai, badakigu. Bai. Bai. Aktibo dugulago Izasun Erandia sare sozialetan ere. Izaskun, zorterik onena aipatu bezala proiektu honekin, bestelakoekin, osasun mentalak lagun diezazula zinema ikusterako orduan, eta agurtuko zaitut esanez, badugula psikonautasei buruzko zerbait. Izan ere, Berriako lankideek prestatu digute bideo bat, Zabaltegin estrenatuko den animaziozko euskal ekoizpen honena, eta segidan ikusiko duzu. Un demo que os está a rillar, a devorar desde el interior. Irizar sariko hautagaien artean, animazioko film berezi bat dago. Psikonautas. Zabaltegi sailean estrenatuko dute gaur. A Coruñako Alberto Vázquez eta Bilboko Pedro Rivero dira zuzendariak. Vázquezek izen berarekin sortu zuen komikian oinarrituta dago lana eta ikusle gazteentzat zein helduentzat da filma. Istorio poetikoa da eta aldi berean gaurko gizartearen kritika egiten. Birboy está morto. Birdboy eta Dinky pertsonaia protagonistak uharte batean bizi dira. Gurasoak hil egin zitzaizkien tragedia ekologiko batean, bolada batez elkarrekin egin zioten aurre minari, baina orain Birdboy basoan bizi da bakartuta, eta bitartean Dinkik bidaia arriskutsu bat hasiko du toki hobe baten bila. Birdboyk bere barne deabroen aurka borrokatu beharko du Dinkirekin bat egin eta abenturan bere burua salbatu ahal izateko. Historia kontrastez beteta dago, estetika minimalista erabiliz eta bizigaren gizartearen kritika zorrotza eginez. Kontakizunerako bestalde, hainbat flashback eta offeko ahots erabiltzen dituzte egileek. Bi zuzendariek Birdboy film laburra egin zuten elkarrekin duela 4 urte. Goya saria irabazi zuen lanak eta hainbat jaialditan ere saritu zuten. Rivero bilbotarrarentzat bigarren film luzea da Psikonautas. 2007an La Crisis Carnívora zuzendu zuen. Egunero bezala ez dugu aparte utzi nahi kritikarien solasaldia, gaurkoa nahiko familian osatuko dugu, Berriako bi kazetari ditugulako, aste luza daramate, elkarrizketa ugari egiten, filmak ere ikusten, eta horri buruz galetu nahi diegu, bai Igor Susaet eta bai Gorka Erostar beri. Kaixo eta onget horri bihai? Egunon. Egunon, Inaxio. Zer moduz osasuna, zer moduz zaudete, gustura? Ondo, bai. Horpegi hona daukazu bintzat. Une batzutan abaritzean nekea eta estres aldeotetik beste biltzen gehalako tola, baina... Bai, neke puntua bai, baina sail ofizialetik kanpo gabiltzen ez biok horrek martxa eta txispa pixkat ere ematen digu, ez? Batetik bestera ibiltze horrek eta jendearekin egote horrek eta animo ere bai. Askatasuna ematen du sail ofizialetik kanpo ibiltzeak? Bai, ez esango nuke. Urtean zehar bestela ikusten zaila diren pelikulak ikusteko aukera izaten dugu. Zinemaldiko gune diferentetan ibiltzeko aukera, ez daukagu horrelako, ez dakit, rutekin markatu ere, filma ikusi barritugu, baina ez dakit bai, askatasun moduko bat bai. Asiako gara pixka bat egiten filmen bilduma, aipatu dugu sail ofizialetik kanpo, eta, hain guztu, El Club filma,
jorratu nahiko nuke asteko zurekin Gorka, zeren okaz banago ikusi duzu noski, eta baita zuzendaria elkarrizketatu ere. Beraz, asteko zer iruditu filma? Zeren oso txalotu izan da. Pablo Larrain, txiletarraena, ez da, aspaldi izan zen, ja, lehen egunean okerrezpa naiz. Pelikula oso gustokoa, gordina, Txileko gertaera erreal batzutan oinarritua, Txileko Elizan, Eliz gizon batzuek izandako pederastia kasu baten du oinarria, klaro. Realitatean oinarritua izatek ez du esan nahi, pelikula indartsua izan behar duenik, eraginkorra izan behar duenik, baina Pablo Larrainek lortzen du hori. Eta egun hauetan askotan hitz egiten egon geran moduan, isiltzen diren gauzekin edo esaten ez diren gauzekin honek erakutsi nahi duen hori iaia erakutsi gabe erakusten du, ezta? Ez da azaltzen pelikula osoan zehar umerik, ez da azaltzen gertaera latzgarri horiek ez dira azaltzen bisualki, baizik eta haien ondorioa nolabait, ez? Apaiz gizon hauek etxe isolatu batean daude, penitentzia moduko bat eginez egindako trabeskeria guztiagatik, eta ikusten dugu beraien ondamen morala, beraien ondamen psikologikoa. Eta horrek indar berezia ematen dio filmari, ezta? Eta zinemaretotik goratzen ez aten eintzala oso barne gorputz txarrarekin, eta horrek zerbait esan nahi du. Eta gero berekin hitz egiteko aukera izan nuen, solasaldi interesgarria iruditu hitzaidan beste zinema ulertzeko modu horregatik, ezta? Beste goratzen ez, galdetu niola HBO, kate Amerikar famatuan seri bat egin du, oker espanez gaztelaniaz egin duen aurrena. Izan da eta galdetzen nion, gaur egun serieek duten oraldi horretan zinema honena bertan egite ote dan, eta berak, esaten zuen, telebistak hartu dituela zinemako hainbat tresna, eta hori oso interesgarria iruditzen zaiola, baina zinema beti izango dela, zinema eta zenbait kontu zinemarako bakarrik izan daitezkela, eta zinema areto batean gertatzen den erritual hori, ez dakit, 200 lagun, 300, batera gauza bera ikusten egotea, horrek berez balio dula eta espero dula hori ez galtzea, ez da. Eta, kuriosa zen, pelikula erlijioaren kritika moduko bat egiten zuen, baina gero berak aitortzen zuen zinema ere erlijio izan litekela eta berak behintzat horrela sentitzen duela. Atzo Gaizka Izagirrek esan zegoen El Club dela urtean ikusi duen pelikularik onena. Horrenbesterako da? On edo txar ez dakit, nik aurten ikusi ditudanen artean, oraingoz ez dakit, dozena bat edo ikusiko genituen, inpaktu gehien eragin didana, barnea saldura bat sortu diana, gaia bera gorra delako eta duen atmosferagatik, ez? Eta hori, gertaerak erakutsi gabe, atmosfera bera ere Txileko herri txiki batean kokatua da, herri hori, kostako herri txiki, arrunt bada, argia ez da bat ere ez dakit, astuna, baina badaukaulako lambro, lauso zea bat, eta jaurrek tentsioa eragiten dio, eta pelikula kontatzeko modua, lehen esan bezala, eraginkorra da eta inpaktua eragiten duena. Beste film bat egingo du salto, horrekin, Más allá, hain justu, uste dut betere zunderekin hitz egiteko aukera izan zenuela. Desde allá. Desde allá, barkatu, hori da. Zer iruditu, ze impresio? Ni gustatzen nintzen zinetik. Hementxe bota zuen, kursal bi hontan, eta kontatze histori bat bi gizonezkona, protagonistak 50 bat urteko gizonezko bat, hortz protesik iteituna, gizon bakarti bat, eta horrek bere diru erabiltzeo, kalen Karakaseko auzo txiroenetan bizidien erdi gaizkileko, entre kakotxen arten, esan da horiek kontratatzeko, horiek egosteko, etxean eramaten ditu, bere sexua petak asetzen ditu, baina ez ditu inoiz ukitzen. 50 urteko gizon hau beti sentitzen da, ukitu behar duten edola oso bildurtuta bezala. Bi dauzkete gabezi emozionala hundik, eta gaizki honek, beti kakotxarten esan da, tratatzen duen modu nahiko oso violenton, 50 urteko gizon hau, Alfredo dauka izena, barkatu Armando, eta baina bien artean sortzen da harreman bat. Hola, nahiko harreman bitxia, baina bien artean sortzen da harreman bat. Horrek esan nahi du, bata beste ematen diola, dauzketen gabezi horiek pentsatzeko edo. Gabezi horiek estaltzeko, dauzketen gabezi horiek estaltzeko behar dutena, ez? Eta historia garatzen da hor modu oso soil baten, baina
errez ikustea. Eta gero, zuzendaria entrevistatu non, esaten zian, bueno, esaten zian Latinoamerikan oaindikan homosexualitatearen onarpena ez dagoela edo gai hortan nahiko atzenduta garela Venezuelan, eta esaten zian, bueno, horrek eragin dezakela debate bat Venezuelan, behin pelikula estrenatzutenen. Baina esaten zian ez dela pelikula gay bat, esaten zian gehiago dela, bueno, gabeziak dituzten bi personajen arteko enkontrua, eta Venezuelakoa. Bulgariakoa da, Jahda izenekoa, honi buruz zer esan zenezake? Nahi oso interesgarri iritu zitzaidan. Da herriska baten, Bulgariako herriska baten, eta hor dago famili bat bizimodu bateatzen duna, inguruko hoteletako izarak eta garbituz. Baina lehorte bat haide pairatzen, zonalde hortan, Bulgariako zonalde hortan, Bulgariako hegoalden, Greziakin mugan daun zonalde hortan. Eta orduan, ur bilatzaile bat kontratatzen dute, ura etortzea bere alabakin, alaban jokabideak aztoratzen du bizimodua, eta hortikan aurraia gertatzena da oso, estandaba bezala gertatzea, baina zuzendariak esaten zien bezala, egarriena azkenen egarri die, baina ez die uraren egarri bakarrik, daukete beste egarri bat, egarri espiritual bat, maitatuak izateko, maitatzeko behar bat daukete, eta hori ez dakite nola komunikatu. Eta orduan horrek sortzeitu egoera batzuk oso esplosibok izan daitezkenak. Eta historia ondo garatuta dau, oaintxe naiz berrian zinema kritikari dibien Beñate Izagirekin, eta berak esan zian ez zitzaiola gustatu, baina gainea inda dau ukitu komiko batzukin bezala, eta nik galdetu nion zuzendariari bezala, kaurismakin zinen antza edola zeukela, eta beak esaten zian. Asko gustatzen zait, baina ez naiz hortan saiatu, ez dut nik paralelismoik aurkitzen bere zinemagintzaren eta pelikula honen arten, baina, bueno, nik hartu nion nola traza mata, ekialdeko zinema, beste noizbait nabarmendu duena, oso lehorra, ez dago irribarre bat bera ere ez pelikulan, inork ez du irribarre egiten. Egoera ere ez da oso zaitu bultzatzen irribarre egitera egoerak, baina nahi horrek atentzio emateite, bai, ez dakit. Horra egin joango gara berriz ere, izan ere, bada dokumental bat, dagoeneko hemen azpimarratu duguna, baina azpimarratu da gehiago, zinemaren lenguaia gustuko duen horiek ikusteko modukoa dena, ez Hitchcock, Truffaut izeneko dokumentala. Bai, zinema zale... Horren izan daiteke ikusle arrunt batentzat. Ez, nik uste danek ikusteko modukoa dela, baina, klaro, izen horiek batzen badituzu, Truffaut, Hitchcock, eta dokumentalean azaltzen diren gainerako zinemazaleak Hitchcocken inguruan hizketan, Scorsese, Linklater, Olivier Assayas eta beste hainbat agertzen dira, zinemazale klasikoentzat beregi egindako pelikula dirudi, ezta? Baina nik uste danontzat ere interesgarria dela. 1972an Truffaut Hitchcocki elkarrizketa luze bat egin zion, orduko hartan ja ezaguna zen Hitchcock, baina gezurra badirudi ere ez hain ondo ikusiak kritikaren partetik behintzat, ezta? Artisautzat hartzen zuten, zinema divertitzeko tresnatzat erabiltzen zuena, eta Truffaut horri buelta eman nahi izan zion, elkarrizketa luze honen bitartez. Ez dira ikusten elkarrizketako pasarteak irudietan esan nahi dut, bai argazki gutxi batzuk eta, baina ahotsa entzuten da, Hitchcocken ahotsa entzun liteke, bere sokarroneria guztiarekin eta bar, zein gauza isiltzen dituen, kasu honetan ere bai. Eta interesgarria, zinemaren inguruko ze ikuspegi zuen, ezta? Era esaten zuen, mezua bidaltzeko eta garrantzitsua dela, filosofia bat ere bazuen, bere zinema hark, baina batez ere ikuslea izaten zuen kontutan, ezta? Eta aurrekoaren hildo beretsutik, berak ere pelikula bat egitean irudikatzen zuen imagina dela 1000 edo 2000 lagun elkarrekin pelikula bat ikusten egotea, ezta? Eta hori lortzea ez da bat ere gauza erresa. Eta gaur egunera ekarriz, ekar liteke, ez da bai da hori ere, ez da? Zein den artisau, zein den artista. Iruditzen zaite banaketa hori akaso gehiegi egiten degula, ez? Artista dena oso artista bihurtzen da, eta artisau dena edo zinema
komertzial, entretenigarria egiten duena, pues, hortara bideratua soilik eta segurazki garai hartako, zinemaren urrezko garai hartakoek bi arlo horiek inor baino beto uzartzen zituzten, eta horren inguruan dijoa pelikula gai. Igorrekin joango gara, zeren gaur uste dut Boiorrena izeneko zutabe berezi horretan, berrian irakurri alduguna, dagoeneko baipatu duzu ez, isiltzen ez direnak, isiltzen direnak, eta zurekin geratu gara, Gorkak ospa egin behar duelako. Bertan aipatzen da Taxiteeran, film irandarra eta anekdota bat ere bai, noski. Lehen da bizi, galetuko dizugu filmaren inguruan, eta gerora, pixka da anekdota hori aipatuko dugu. Panajin azkeneko pelikula da, Panaji dago nolabaiteko etxeko atxiloaldi batean, Irango gobernuak ala erabakita ja orain dela 5 urtetik uste. Baina, modu inteligente baten, pelikula bat indo, uste bere 3. pelikula da etxeko atxiloaldin dagoenetik, eta modu inteligente baten berriro Irango gizartea, Irango agintarik kritikatu ditu. Berak jokatzen dut taxista baten rola, ematen dut dokumental badala, baina dokumental faltsu bada, ezinezkoa delako hori berez ala gertatzea. Berak idatzen du taxi bat, eta taxi horretara igotzen da, jendea, bere oso zalea dan, DVD-ak saltzeitun bere oso zalea dan gizon bat, han eskubide zibilen alde eta borrokatzen den abokatu bat, baina lizentziak kendu diotena, eta irribarrea galtzen ez tona gainea, aksidente bat dauken emakume gizonezko bat, bere emakumearekin, ospitalera, oso igotzen da, da pixkat izan daiteke Irango edo, behintzat Teherango gizartearen mosaiko bat, igotzen die taxia, eta Panajik denak idatzeitu, eta hor, behaie elkarrizketen bidez, gaina oso modu ukitu umoretsuakin, ukitu komik horrekin, ematen doango gizartaren berri. Eta egia esan azkeneko urtetan ebai, Nader, Simin, una separación pelikula ebai, horren berri ematen zan, natesan gaur egungo Irango gizartaren berri, Iran Tales izeneko beste pelikula batekin ebai, eta Panajik, berdin jokatzea. Eta anekdotana, ez dut oso ondo gogoratzen, ze anekdota zaitzen? Anekdota berriari irakurri dugu, Taxiteeran ematen ari zirela. Batzuk mobilarekin, beste batzuk erdilo, eta bukatzerakoan txalo. Pertsona beha zen. Baina gertatzena ni nahiko harrituta gehatzen naiz behintzat halako jokabideekin. Nik uste non gaur egungo gizarten oraindik zinemak eutxiko ziola ritual horri, ez? Dena utzi ikusteko. Bakarrik argik itzali eta pantailara gari besteik ez. Baina nik uste are onartuta daola eta ez dala ezer gertatzen, pelikula baten erdin, ateatzen baldin maezu pantaila bat sakelekoa, eta hasten baldin mazea mezuk bidautzen. Antza onartuta dut, eta niri oso harrigarria egiten zait, baina hor utziko dugu, ez gehiasiko hemen. Ez, inore paitzen, baina egia da, halako ohitura arraroak, edo bentsat ez oso normalak gertatzen zezigula gure zinema aretoetan. Artikulan bertan, aipatzen da, isiltzen ez direnak, horrez banago, eta hor badagoz, azken egunotan izan dugun zarata, Amama filmaren inguruan, bestelakoen inguruan, pixkat orain nik nahiko nuke zuere gustitzea, horren inguruan zeren, ez dakit, horre zinemaldian dena konforme egotea zaila da. Asko egotea bai, eta gero hori ondo iruditzen ez zaienak ere badaude. Ondorioz, zer esan dezakegu, zer da gure mundu hau, ez? Nik uste dut pelikula batzuk kritikatzeko erresak dira. Edo behintzat sektore batzuk oso errez kritikatze dute beste alderditik egindako pelikula bat, eta berantziz, nik uste hori gertatzela. Gero bestetik gane bai ikusten dut egurra emateko gogo bat daula. Jende bate badukela egurra emateko gogoa, eta niri pertsonalki ikusi ditudan pelikula gehienak nahiko interesgarrik iruditu zaizkit, ez zait iruditzen egurra emategatik egurra eman bartzaila pelikulei. Aparte, Twitterren ematen da egurra, baina Twitterren ematen da egurra oso modu, bakizu, 140 karaktere, testimonialean. Pare bat esalditan, egurra eman alik eta modu ingeniosoenen. Janez, benetako argumentuekin edo
Ja, beno, horretaragoaz. Sakondu gabe alegia. Eta isildu, badibidez, amamari buruz atzo euskal zinemagile veterano batekin egon ginen, Gorka eta biok, kalen elkartu ginen, eta behaz honen pixkat asaldatuta esango nuke, amamari eta loreaki bai, edo aurten igual inevitablea da konparazio horitea, baina amama ikustetik atea eta denok hasi ginen pixkat, loreak baino hobea, edo loreak baino okerragoa. Hau da, iten dezu nahi gabe konparazio hori. Eta beak esaten zon, hori izan daitekela, jartzen diolako pelikulei euskal etiketa, ez? Euskeraz galako. Eta beak esaten zon, ez zinema dela, literatura bezala euskeraz egiten baldin bada, literatura da. Ez da euskerazko literatura, euskerazko zinema. Euskeraz hitz egiten da pelikulan, euskaldunekin dute, baina zinema da. Eta beak esaten zon, ja nahiko kokoteaino daula euskal etiketa horrekin, bereiztu behar horrekin. Eta beha etzan isil. Eta ala izan behar du. Igor, eskerrik asko, zuenean ere zuen inpresioak emategatik, Bollorrenea berrien irakurri merezi du, benetan gauza interesgarria kontatzen direlako. Erritmoari eutxi eta ea osasunak lagun zinemaldia berbezala bukatzen. Ja gutxi falta. Ja gutxi falta, ez? Zurekin batera, paso emango diogu beste kontu bat zeren sariak aipatu ditugu nolabait gaurko saioan. Bada beste bat, Sebastiane Latino izenekoa, eta aurten, saritua Mariposa izeneko filma da, saria dagoeneko ja eman diete, eta Joseba Errekalderekin hitz egiteko izan dugu Sebastiane sarien inguruan, hain justu berriako lankidek egin duten bideoa da, segidan ikusiko duzuena. Aurtengo Sebastian Latino saria, Mariposa filmak eraman du, Marco Bergerren lan on horrek, eta ja aurtengo zinemaldian eduki dugu aukera saria berari eskura emateko eta jendearen gainea nolazbaite laguntzarekin, zean sala osoa bete zan eta benetan oso momentu polita pasatu gendun. Berrikuntza bezala aipatu nahi nuke lantxo bat, bide bat ereki dugu eta martxan jarritzen ari gera zuzen ostegunean izango dugu, Tabakalerako gune batetan, eta da gu bezalako sariak, Sebastiane sariak, LGTB Donostiko Zinemaldian dagoen sariak bezalakoak beste realitate batzutan badaude, Hego Ameriketan, Espainian, Frantzian, eta ingo duguna da gu bezalako pertsonen eta taldeen bilkura bat, Tabakaleran hain zuzen, gu guztio dauzkagun amankomuneko arazoak, alde positiboak, alde negatiboak, lehenik eta behin juntatu, badatozte Guatemalatik, badatozte Ekuadorretik, badatozte Mexikotik, Europatik zenbaitzuk ere bai, egingo duguna da martxan jarri berrikuntza bezala, gu bezalako sariak islada daukatenak beraien herrialdetan juntatu eta guztion artean gure lana aztertzen hasi. Urtero bezala, Sebastiane saria ematen da zinemaldian ikusi dezakegun edo azaltzen dan edozein pelikulari eman dezaiokegu eta hain zuzen ematen diogu LGTB gaia hoberen tratatzen duen pelikulari, ez? Hori guk epaimai bezala aztertuko dugu ostegunean, sortuko zaigu irabazlea, zein dan, ez dakigu oraindik. Guandikan gabiltza pixka bat dagoen eskaintza hori ikusten, eta orduan noiz ematen dugu, beti ematen dugu festivaleko azkeneko txampako ostiral horretan. Hain zuzen ere, aurten berriro ere izango da Kur galerian, Kursalen aurrean dagoen justu galeria horretan, arratsaldeko 7:00. Eta guztiok nahi duenak etorri daiteke, oso zeremoni polita izaten da, motza, polita, eta beti dago gero tragoxka bat edo pintxo batzu jateko aukera, normalean artistekin edo direktorearekin edo festivaleko personai batzuekin. Eta ahaztu ez, festa erraldoi bezala urtero ere gehituk, ez Sebastiane saria, baina bai gu gehituko kide geranez, gehituko beste partaide batzuek, beste lan talde batek urtero bezala antolatzen dute gay, lesb, trans, bisexual festa erraldoiena izaten da Jareinoko kulturetxean larunbata gauean. Honen beste ziritsi gara Zurrelako Butaka saioaren amaierara eta dakizuen bezala, bukaeran beti dugu protagonista zinematografiko bat. Dakizuenez,
Donostiako Zinemaldiko sail ofizialean Amama filma dugu lehian, eta lehiak ugari ditu. Horiek ezagutzen joan gara aste honetan zehar, jarraituko dugu bihar ere, baina gaurkoan beste bat ezagutuko dugu. Hain justu, Philippe Lesage, zuzendari kanadiarraren Les Demons izeneko filma. Bere trailerekin utziko zaituztegu, eta nahi baduzue bihar ere hementxe izango gaituzue. Izan ondo, eta bihar arte. C'est l'histoire d'une femme qui a super peur qu'un jour, des morts vont venir la visiter. Puis plus elle y pense, plus des vrais fantômes commencent à lui apparaître. Je sais pas c'est quoi le pire, hein. Il paraît que c'est une histoire vraie. J'ai fait un cauchemar. J'ai fait un cauchemar. Est-ce que je peux dormir ici? Est-ce qu'on marche ensemble? Non. Attends, est-ce que tu veux venir chez moi?